Ni Hendaiako ikastolako ikaslea izana naiz, eta 2014ari eskatuko nioke, ba, sehaska ez ezatela ikusi batzue burnizko kaiola bat izango baliz bezala, baizik eta aurrek mundura ateratzeko hizkuntza bat ikasten duten lekua da sehaska, eta libra dezatela sehaska eta egin dadila 2014an Hendaiako ikastola. Bueno, itzeik jaren du bat, esan du, 2014-arrenen, ba, aldageletan, ba, euskeraz gehiago itzein beharra dula, ba, bueno, ba, euskeraz ez dakinak pixkoat ikasteko, eta gure arte, ba, euskal giro hobegoa izateko. Jende askok esan ohi du, eta nik ere inoiz esan dut, euskaraz umorea egitea zaila dela, eta nire 2014-ako asmoa litzateke, topik hori irauli, eta euskaraz umorea fintzea. Manik 2014 urteari eskatzen diot, hain zuzen ere, auziak batzuk sikera euskeraz egin alizatea. Eta herritarrok gure eskaerak, gure argudioak eta gure arrazoiak euskeraz adierazia alizatea epaimaiari. Nere konpromesua 2014 urterako, euskara nere bizitzaren esparru guztietara zabaltzea da. Euskara mundiala da. Eskaldun berri zaharra naiz. Ondo ulertzen dut, nahiko ondo irakurtzen dut. Orain dela 40 urte hasi nintzen euskeraz ikasten. Baina, ai aditzak, ai nork nori nor. Problema handia dut. Eta nire proposamena urte berrirarako da, nork nori nor, eta aditzak menperatzea. Euskararekiko 2014 urte honetarako Juan Martínez Birujorekin euskaraz lehen ongi egiten du, baina nire asmoa da urte honetan, jak eta bikote garen gainera, berarekin gehiagotan hitz egitea euskaraz eta pixka bat bortxatzea euskaraz hitz egitera. Usurbildar batek hartzek oso garbi esan zuen euskara galtzen bali bada, dakigunok erabiltzen ez dugulako izango dela, eta hori gertatu ez dadin, hitz ematen dut, nik eta aldudan neurrian ere ingurukoek ere 2014an gehiago erabiliko dugula euskara, hitz ematen dut eta gainera bete egingo dut. Bueno, 2014ko asmoa, ba bueno, gure artean aber gehiago, bueno, mitxatzen garen euskeraz, ez? Bai, egiten dugu nahikotxo, baino ikusten da gehiago behar degula. Bai. Ingles asko, gaztelera baitare asko, no. Alemanez, ez, italiarrez. Bai, eta nioz dut euskaraz egiten dugu. Eta zeiatuko gara, a ber, euskaraz guztia egiten dugu, edo ia guztia. Apa, 2014ko zeiatuko nahi euskaraz hitz egiten, beldurri gabe. 2014an ere euskara bizitzen eta sustatzen segituko dugu, idazten hasi dudan liburua bururatzea hitz ematen dut senperen gaindi gure herritarrak eta eskuara Lapurtera hobeki ezagutzeko. Ongi izan. Ba, nire erronkan 2014erako euskarari begira izango da euskara nire bizitzaren zentroan sartzea. Beraz, sexualitatean txertatu nahi dut, hau da, txortan egin nahi dut euskaraz gehiago eta hobeto. Ez naz irakurle amorratua eta gainera euskeraz ez dozle iruten nahi beste. Eta horixe izango da datorren urterako asmoa. Euskaraz oinarte baino gehiago leirutia.